Amargarren korrikan, 1987an, Juan Gorriti artistak berritu egin zuen korrikaren lekukoa zena. Hasiera hartan Remigio Mendiburuk egindako jatorrizko diseinua errespetatuz. Bal dago transmisioa adierazteko lekukoa eskuz esku pasatzea baino metafora egokiagorik? Oteizaren eraginez edo, barrua utxik duen egurrezko lekuko bat. Baserri tresna baten kirtena oinarri izanik ere, hiriko kea arnastu duen lekuko bat, eskuz esku. Lehenengo urtean Bilbora iritsi zenerako, barruan gordetako eskutitza falta zitzaion lekuko bat. Urtez urte, norberak norbere mezu eta ametxekin bete duen lekuko bat. Beteluko artistari entzun diot berriki, antolatzaiek lekukoa eraman izan diotela hainbeste jendek eskustatu izanak sortutako zikinkeriak entzeko eskatuz. Berak ezetz erantzun du noski. Lekukoari historia zatiak kentzea litzateke hori. Eskuz eskuko transmisioak dakartzan higadurak ez da batzea. Izkiak izkututik abatozak.